Bueno, bai, egia esan lehen urteko garaipena eta gero kaparika pilatzen momentu guztietan, horretzapen hona, ja gero baita ere urte askotan etorri naiz kaparika, ja igual ez dakiz zigarren aldia dola da. Eta beti nik ondo juntzait toki honetan, orduan gustat etortzen naiz. Gero bai, negu guztiak gaude entrenatzen eta oso fuerte nahonez, gogotxu nago txapeketan honetan etortzeko. Justu txapeketak nola, udara izatiak batu gutxi kitzitugu normalian, eta egia esan, askotan hau espero dugu. Olatu gutxi, egun asko horregotekala igerian bakarrik, baina, bueno, ohituta gaude. Bateu azte buruan egongo jara olatu politak, eta ez da asko pentsatzen hortan. Batezen hau egunean egunero prest, inberretena pentsatzen, eta ez da pentsatzen, ze ukiko deten edo zer gertatukoan. Orduan, lasai nago, eguneko gauzak egiten eta jazta. Bueno, emaitza honakin etortze basea txapaketa batea nahi eta ez nahi du ondo aizeala. Orduan, beti seinale hona da hori. Eta behin, etortze basea, lehenago emaitza hon bat nezun toki batea bai, goxotasun hori oso ona da. Pozik, hartezu, gogotxu, gauza positiboa da. Nivela oso altua da, eta garbi dago, nebaz irabazi emaitza oso on batin, gauzak errexit izola gako. Burrukaren horreko zuela hor azkero minutu arte, eta bozina jo arte ez dagoela ezer bukatuta. Orduan, gogorra esangoa, baina ez imposible. Orduan, gustatzen zait, zailtasun hori, azkenean zu jartzea hor proban, eta entrenatu den guztia jartzezu mai gainean, eta azkenean ikusitezu, indezun lan guzti hori emaitzak ditula, orduan gogoakin.